Zenik esan behar nuen, Andoniren ponentziari lotuta, nor gara gu, galdera hori, indar gehiagorekin datorrela edo etorri daitekeela, eta nor naiz ni estenatoki batean aurkezle moduan, beste aurkezle batek, aurkezle robot batek ordezkatzen bana, o ezta? Hola, soy Pepper. A continuación, dos profesionales van a hablarnos sobre la inteligencia artificial. Os presento a Igor Leturia y Egoitzetxeandia. Nik berto digamos. Kaixo. Como expertos en la materia, ¿creéis que la inteligencia artificial es una amenaza o una herramienta útil? Buena pregunta, Piper. Creo que hoy estamos aquí porque todos queremos entenderla como una herramienta. Los medios de comunicación ya nos han vendido un poco el titular del logro con la careta fea que nos asusta, pero bueno, nosotros creemos que es una oportunidad que tenemos que aprovechar. Sí, bueno, yo te trasladaría la pregunta a ti de vuelta, ¿no? ¿Tú crees que es una amenaza o es una oportunidad? Sin más dilaciones, vamos a comenzar. Si fuera una amenaza yo no estaría aquí, ¿verdad? Sin más dilaciones, vamos a comenzar con las ponencias. Igor nos hablará sobre las tecnologías lingüísticas y del habla, una de las áreas más importantes de la inteligencia artificial. Todo esto con ejemplos prácticos que pretenden ayudar a la accesibilidad y al entorno plurilingüe actual. Te cedo la palabra. Bueno, neure izena Igor Leturia da, ez da, Peperrek esan dagoen bezala, eta ni nator zera, orai NLP teknologiak deitzen dan langunetik, ez da. Orai NLP teknologiak da Elujar Fundazioko atal bat, ez da, eta gukitzen duena da ikertu hizkuntza eta hizketa teknologietan, ez da, bereziki euskerantzako. Elujarreko beste sail batek gainera gure ikerketa horren emaitzak gizarteatzen ditu, eta gaina, bultzatzen ditugu, ez da hizkuntza teknologiak eta horien erabilera, baina ikuspegi etiko eta sozial batetik, euskera, genero berdintasuna, ingurumena eta holako bezalako baloria kontuan eukitza. Pixkat, adimen artifiziala pixkat hartu da hemen gai bezala, nahiko nituzke, pixka termino batzuk argitzu lehen Laurak pixkat lagundu da horretan, ez da, baina adimen artifiziala egia da, ez da, ChatGPT dago gaur egun leku danetan entzuten dugu, besterik ez da entzuten, nik uste dut neurri baten be, ez da, kongresu honetan hori dedikatzia da, pixkat honek euki dauen, mediotan euki dauen agerpen horrekin. Hau, Laurak bezan dago, ez da, adimen artifiziala ChatGPT baino gehiago da. Ez da, bakarrik giza adimena osorik, ez da, imitatzen dauen zera, baizik eta giza adimena da gure prozesu mentalak simulatzeko gaitasuna dukien sistema edo metodoak, sistema individualak baitza, ez da, ez? Adimen artifizial bat ez da bakarrik gu bezain eta gure gauza guztiak itxeko gaidan sistema bat, baizik eta hoietako bakoitza gauzak ikusi eta ulertzia, edo marraztia, testuak itxia, itzegitia, itzegindako ulertzia, itzultzia, gauza asko dira, ez? Eta hoietako sistema bakoitza da adimen artifizialeko sistema bat, eta hori, aspalditik baditugu olako sistemak, ez da? Hizkuntza eta hizketa teknologia da nik erabili dutena titulorako, hizkuntza eta hizketa teknologiak dira hizkuntza eta hizketarekin zerikusia daukien adimen artifizialeko sistemak, ez da? Eta da, erlorik, zango nauke, garrantzitsuenetakoa. Horra hartzen da barne hizketaren ezagutza, itzulpen automatikoa, hizketaren sorkuntza, testuen edo, ez da, lenguaia naturalen sorkuntza, chatbotak, ez da, ChatGPT, azken bi hauen nahasketa bat edo izango litzake, laburpen automatikoa eta beste. Eta, NLP, ez da, NLP izetez, hizkuntza edo hizketa teknologiak bebai die. Aipatu da, lehen bentzun ditugu hitzaldi batzuk, eta orokorrien badagu mezua nola adimen artifizialari, bilurra galdu jakon, eta benga, zigida aplikatzen ja, nik, ez dut nahi ezen hementxe danaz apustuko dauena, baina bere arriskuak eta zerabe badauko, ez da, nik uste dut gauzak emun biherdiela, prozesuak eta
neurri bateaino ez diela izen bider azkarregi, izen bidela esnartuta, benetan onerako badie, eta holako gauza. Bueno, nik bereziki, ez dakit, adibide moruen aipatu nahi dut, azken, bueno, bost zerbait gehiago emundan digitalizazio prozesu bat ikastetxe askotan, Chromebookekin, Google eta erabiltzen, aldaketak emundie hainbat mailatan, ez da bai tresnaetan, ez da, arkatza eta liburuak eta zera biherrien material digitalak eta ordenagailuak erabilitza, baina baita metodologia edo pedagogia igual egokitu da baliabide berri hauetara, kurrikuluma aldatu da, ez da, IKT kompetentzietan, bueno, informatika irakatsi birrien tresnak erabiltzera bideratuta, bere onurak, ez dakit, nik uste dut, holako gauzek onurak ekarri dituzten ere bere denpora biher dago, eta bueno, egia da, igual batzutan ezin dela, igual batzutan ezin da itxo guztiz emaitzei, eta, bueno, baina edozein kasutan, nik bai esan nahike argi, emaitza akademikuetan edo onurak edo ez dakit, baina ondorixo txar batzuk bai ditu, hainbat gauzetan, ez da, dependentzia teknologikoan, hau da, pasatzen gare, bueno, kanpoko multinazional erraldoi teknologiko batzuk eskaintzen duzkuen tresna batzun dependiente izatera, ez da, pribatutasunien eta hola zerrezanik ez, bueno, horrek gure tejido edo teknologikoen dakarren galera, ez da, danak beste agente horien tresnak erabiltzera pasatzen bagarea zer gertatzen da bertako agente teknologikoekin, eta euskerari bereziki, eta honetan zentrau nahiko neuke, askotan pasatzen gare, tresnak euskeraz ez badaz, gaztelaniaz edo inglesez erabili biherriz, eta ez da, nik nola inbiherri zendutzeten lehen piperrei gaztelaniaz, ondiokan ez dakit euskeraz, piper, bueno, ez dakit, tresna batzuk igual euskeraz ez da bitzain ondo, eta orduen, bueno, gure aurrek eta hezkuntzan gaztelaniaz erabili biherrizetia, bueno, ez, hainbat gauza, eta hori, tresna horietako batzuk, esan inbierra, kasu askotan, bertako eragileek eta garatu ditugunak hobeto dabitzela, ez da. Bueno, ontsen dator beste olatu bat, ez da, ikusten da moruen adimen artifiziala dator, hau aplikauen bida, guazen sartzea eskuntzan baitxa, dano pentsetan gabitz chat GPT nola aplikatu, eta, bueno, honak ekarri leike aldaketak maila askotan, ez da, baina berriro, azkarregi emunda onurak ekuiko ditu, emaitza akademikotan, teknologian ezagutzan, esan nahi dutena da, bueno, chat GPT hor dau, beraz, moldatu inbigare eta gure ikasliak, beraien idazlanak, nola badakigunez bestela erabiliko dobila, guazen beraien erabiltzea chat GPT nola erabili, ez da, idazlanak iteko. Benetan horrek ekarriko dau, etorkizunien beraien idazteko gaitasuna hobetzia edo onditzia, bueno. Eta berdin, azkenean dano pasetan bagare chat GPT modukoak erabiltzera, berriro dependentzia teknologikoan, pribatutasunean eta holako gauzetan atzera ingo du, eta berriz euskeran zentrauta, bueno, momentuz, naiz eta hobetu dauen, azken berzinorako eta guztiz, baina euskaraz hain ondo ez da chat GPT bakarrik ez dut hartuko, Whisper bai, ez da, izketa ezagutzarako tresna, OpenAIk berak, ez da, chat GPT-en egileak atara dauena, euskaraz da hilaino ondo eta olako gauzak, baitxuste beraien sesgo talborapen kulturalak, hau da, bueno, euskaraz hobeto edo txarra bingo daue, baina euskal gaixei buruzko beraien ezagutza eta zera da. Orduen, bueno, hausen da nire pixkat sarreran aipatu nahi nahuena, ez da. Gero, ontsen ja, bueno, guazen pixkat alde positibora, ez da, nik uste bai daukela adimen artifizialak aplikazioa hezkuntzan eta gaurdanik, bai. Esan bezala, chat GPT zaratago, chat GPT ez da dana, aurretik bebadaz, lehen aipatu ditut izketaen ezagutza itzulpen automatiko eta beste tresna asko, aplikatu leikesenak, bueno, gu bezalako beste eragile lokal batzu garatu ditugunak, eta zera, euskeraz eta momentuz hobeto dabitzen tresnak, hemen garatu izen dienak, eta momentu, aipatu duten bezala, zalantzak ero baditut nik neuk, hori ez, bueno, aldaketak itzen baditugu metodologian edo pedagogian edo kurrikulumian, bueno, baina horretan sartu barik tresna gisa erabiltzia adimen artifiziala, eta zenbait arlotan, adibidez, irisgarritasunien edo euskeran dako edo bueno, gaur egun daukoen ingurune elean iztunan kudeaketarako, hainbat aukera badaz, ontsen erakutziko ditugunak,
Eta pixkat bide hau jarraitzuta, bueno, ez daukagu arazoik, lehenago aipatu duen kalte horreik sortzeko, ezta? Irisgarritasunai begira, bueno, aplikazioako adibide bat, hau da tresna bat, badiena urte batzuk garatu gauena, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailandako garatu gauen, irakurle digitala, dislexia edo irakurtzeko bestelako zailtasunak dituztenek, testuak irakurri biherrien entzuteko, ezta? Eta hau da, Firefox eta Chromerako gehigarri bat, euskeraz, gaztelaniaz eta inglesez dabilena, balixo dozein webgune, PDF edo dokumentu irakurtzeko. Hau martxan erakutsi nahi dotzuet, ezta? Bueno, hau da, ez dakit, ikasle batek esan bezala dislexia edo irakurtzeko zailtasunak badauko, edozein webgunetan ero badau, hau adibidez, nabigatzailean jartzen den tresna hau da irakurle digitala, eta hau klikatu ezkero, bueno, hemendik edo beste dozein tokitatik, jarri geike. Eguzkiak lurra berotzen du, baina lurrazalaren forma irregularren eraginez, temperatura desberdineko aire masak sortzen dira, hots, dentsitate. Bale, bueno, honek irakurri itxendotzo, eta hori, dislexia daukien jentiari lagundu itxendotzo, bere ikasketa prozesuen nola ez, irakurtzea baino errexau barneatzen daula, taldi berien hitzak markatuta eta hola, bueno, laguntzen omen dau, ez da, irakurtze eta irakurtzian daukien zailtasun horrek gainditzen edo zera. Hemen entzun dozuen ahotsa, hau da tresna bat, badiela urte batzuk kaleatu geuena, honek erabiltzen dau teknologia, oindala denpora bat badaukena. Gaur egun, ondiokan horri integratu barik badaukou teknologia neuronala, hizketa sorkuntzakua, entzungo dugu horren adibide bat. 2023ko martxoaren bata, 349. zenbakia. Psikofarmakoak gazteetan A ber, bueno, honek dia hots neuronal berrixak, diena, nik uste dut, nabaritu dela, askoz kalidade hobiagoakoak, eta gaina, bueno, hainbat ahots imitatzeko gai gare baitza, ez? Adibidez, bueno, nahi da nadie Elhuyarreko esatarixak, ez da, Teknopolisekoak edo irratikoak edo. psikofarmakoak gazteetan gizartearen ondoezaren izpide. Guillermo Roa Norteko Ferrokarrilako esatarixa, Elhuyarreko kide bat, zera, Teknopoliseko aurkezlia. Galarraga aiestaran, ana. Elhuyar zientzia. Datuek argia adierazten dute. Antxiolitikoen kontsumoa igo egindan. Vale, edo, ikusi dugu, artikulu honen egilea Ana Galarraga dela, anan ahotsa batzuk ezagutuko dozue. Antxiolitikoen kontsumoa igo egindan erabeetan. Bereziki emakumezkoetan eta klase apalekoetan. Vale. Opik ikerketa taldeko Bueno, vale, orduen hau da adibide bat, bueno, irisgarritasunien zela lagundu leiken adimen arte, bueno, hizkuntza eta hizketa teknologiek. Irisgarritasunan beste kasu bat, ez gaitasun motorrak dituztenek tekleatu biherrien hizketa bidez idazteko balixo leike, erabili leike, ez da. Kasu honetan olako tresnak egon badaz, baina, bueno, beti esaten duzku, euskeraz ez diela ibiltzen daño ondo eta ez da gizar, guk badauko geure olako tresna bat, hementxen erakutzi nahi dutena, hori da. Hemen utzi dut irekitza leio baten, bueno, mikrofonotik esaten dana zuzenien transkribatzeko tresna hau, eta fango nazena da ondoko zera hori irakurtzen, eta bera transkribatzen fan bierko litzake. Zazpigarren inkesta soziolinguistikoa. Euskaldunen erdiak baino gehiago eremu erdaldunetan bizi dira, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Zazpigarren inkesta soziolinguistikoa aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak, eta 1981 ona euskarak izan duen joera iraunkorra nabarmendu du. Araba, Bizkai eta Gipuzkoan egun duela 30 urte baino 261.000 euskaldun gehiago daude. 16 eta 24 urtekoen artean, 1981tik 125-tik 175-era igo da euskaldunen kopurua. Ez dut jarraitu nola indauen, ez dakit ondo indauen edo guztiz gaizki, perfecto inoiz ez da huiten, baina, bueno, ikusten dozue. Honekin, bai aipatu behar dut, alatabe, bueno,
lehen aipatu dago baitxa Laurak, ez da, adimen artifizialeko tresnak entrenatu itxendie datuekin, eta segun ze datukin entrenatzen dozun, kasu horietarako ondo dabil eta beste batzuetako izain beste. Tresna hau probo dauenien aurrekin adibidez, ikastetxe hainbatetatik etorri jaku eskaerak aizue, baditxugu aur batzuk idazteko zailtasuna dituztenak, erabili leike zuen tresna probatu dugu eta egisa da, hain ondo estabilela, normalien aurren ahotsak eta pribatuak eta dien neurrixen eta gure sistema ez dago entrenatuta horien dako, baina hain proiektu bat daukagu zerakin, ikastolen elkartiekin, Zehaskako integrazio batzordiekin eta Nafarroako sortzen elkartiekin, pixkat egokitzeko gure ditaketa sistema eta aurren ahotsekin ondo ibiltzeko, eta horretan gabitz, aurren grabaketak itxen eta horiekin entrenatzen gure sistema. Beste adibide bat, nola aplikatu leiken hezkuntzan irisgarritasunari begira. Euskara eta ingurune eleaniztunari begira, erabilera bat izan leike bideoen azpititulazio automatikoa. Gero eta gehiago erabiltzen die baliabide digitalak eta ez testu formatuen dazen hau bakarrik, hau da, bideoak topatzen dienak interneten gai bati edo beste bati buruzkoa, eta horixe, ondo dator horiek azpitituluak eukitxia, bai irisgarritasunagatik, berriro be, entzuteko problemak edo dituzten entzat, baina baitxa, bideoiek euskeraz badaz, eta, kanpotik etorritxako ikasliek euskeraz ondo ez badakixe, gutxienez bideo euskeraz egonda, azpititulauta igual hobeto ulertuko dago, ezta? Honen adibide bat erakutsi nahi dut, horretako daukau, aditu deitzen den tresna bat, nun hori bideo bat hartu eta azpititulatu ingeiken automatikoki. Kasu honetan, hau da bideo bat zirkulazio aparatuan ingurukua, eta gure tresnari emun geikixo YouTubeko bideo baten esteka bat, edo guk bideoa igo geike, eta esaten badut transkribatzeko, bideo honek 5 minutu ero irauten ditu, 5 minutu horreik transkribatzeko erungo dotzo minutu bat edola, bitartian, gero bueltauko nazona, baina jarraitzuko dut pixkat, barkatu. Beste adibide batzuk, adibidez da, itzulpen automatikoa, ez da, gauza bera, materiala eta eukitzen badugu euskeraz, ikasle batzuk kanpotik etorri dienak gaztelaniaz igual ez da gixenak, ez da, Marokotik datoz, frantsesa bai, inkluso gaztelania begaizkin nahi dana, ez? Igual momentu baten eta zera transiziozko emaitza moduen, igual ondo dator, horiek itzuli alizetia, ez da? Horretako guk daukogu, Elia deitzen den itzulpen automatikoko sistema, nik uste dut hau edo itzultzaile neuronala, hainbatek ezagutuko dozue, baina honek dauken problema da, dokumento bat itzuli nahi badozu, ibili bierzaela pegatzen banan, formatua galtzen dauela, honek, Eliak emuten dago aukeria baitxa dokumentuak itzultzeko, ezta? Eta kasu honetan, nik honi hartu leike dokumento bat eta ona parkatu, arrastrau edot, baina ona, esaten dute dokumentu hau euskeraz dau, jatorri zen, igoten dau dokumentua, eta gero esan lehikixo dokumento hori nahigo dauena itzultzeko gaztelaniara, inglesera, kasu honetan gaztelaniara itzultzeko esango dutzet, eta, orduen, itzulpenetan, hau itzultzen dauen bitxartien, bueltatzen bagare lehengo tresnara, ikusiko dauen hemen ja bideo hau transkribatute dauela, azpititulaute, Zirkulazio aparatua. Hemen editore batekin perfektua ez da eta zuzenduta olain geike. Hainbat aldiz entzun duzu elkarren artean loturik eta koordinaturik diharduten hainbat aparatuk edo sistemak osatzen dutela gure organismoa. Horretan sakontzeko asmoz, oraingoan, zirkulazio aparatuak hainbat funtzio edo eginkizun ditu. Hemen adibidez fallo batzuk baditzu ja, ditu ordez ditugu, baina orokorrien ikusten da nola ondo iten dauen, eta beraz, jaukiko duke bideo hori azpititulatuta. Ez hori bakarrik, hemen bebai, zuzenien esan gaikixo, itzuli gaztelaniara, honek gutxi irauten dau, ja itzulitxe dau, eta ikusi gaike bideo hau. Hainbat aldiz entzun duzu elkarren artean loturik eta koordinaturik diharduten hainbat aparatuk edo sistemak
osatzen dutela gure organismoa. Bueno, orduen, Horretan sakontzeko gure aurkezpenera bueltauta. Bale, horixe da, barkatu, genbiltzen zerakin, itzulpen automatikoakin. Hemen, teorian, ez bada egon arazoik, dokumentuaia itzulitza, ez arazo bat egon da. Bueno, lehen hau itzulitan dauken dokumento hau, eta erakutzen godotzuet, inglesera itzulitza. Vale, bueno, dokumentuan formatua eta guztiz dana mantenduta ikusten dugu itzulin leikezela dokumentuak, bai? Gauza gehiago. Hori da. Bueno, ikusi dugu nola itzen duen transkripzioa edo azpititulazio automatikoa. Itzuli automatikoki bebai, eta lehen hau ikusi dugu nola testutik hizketa sortzeko bebai garen, ezta? Gainera hots naturalekin eta hola. Hirura kombinatuta bikoizketara pasatzen gare, ezta? Eta, bueno, hementxe bideo laburt bat dauket, hitzaldi bat nola hau zuzenekuen gauen. Arratsaldeon, euskaraz egiten abil sarrera hau, baina zuek entzungo duzue katalanez. Hau egitea... Hauzen, zuek euskaraz entzun duzue, baina bera, bueno, hau da tokikomekin batera ingauen demo bat, baina teknologia zuzenien erabili gauen antzen, bere hitzaldi hau, itzuli gauen katalanera edo baitza inglesera be, ezta? Eta bere ahotsak, bueno, Bona tarda. nola baitxeko ahotsakin. Estic fent aquesta introducció en basca, però vosaltres l'escoltareu en català. Vale. Això és possible ara com ara. Zuzenekoa esaten dotenien hau esan inmediato, bere interbentzioa zailen bitxartian, guk ikauen bideoa igo, automatikoki itzuli zera eta audioa sortu, eta 10 minutuko hitzaldi bukatu zanerako erakutsi gauen zati hau katalanez ja, bai. Irakasle bakoitza azten bada bere kasu partikularrakin itzultzen, bikoizten eta hola, gero urrengo baten bestiak gauza bera inleike. Bueno, badaz moduak hori pixkat konpartitzeko eta irakasle batek inauen azpititulua beste batzu baliatzeko badaur 10 deitzen dan, apuntiak eta holakotxe material didaktikoa konpartitzeko webgune bat. Horren bidez inleike, baina baitxa, ikusi dauen bezala irakurle digitala dan zera, nabigatzailerako gehigarri horren bitxartez, posible izango litzake garatzia olako gehigarri bat, bat bideo baten dauenien, zuzenien azpititulatzen dau, eta beste norbaitxek sartzen bada bideo horretan, eta eukitzen badu instalauta gehigarri hori, izango itzo behitu hau norbaitek azpititulatu dau, edo itzuli dau azpitituluak beste hizkuntza batera, olako gauzak posible izango ziren, ezta? Eta, bueno, horixe, webgunien itzulpenan beste adibide bat azkena erakutsi nahi dut, eta hausen da, adibidez, lehenengo gauza berdina, ez da, webgune bat itzultzeko, ibili behar bazara dana pegatzen beste toki batera eta itzultzen, baina webguneak itzultzia eta formatua mantenduta eta dana, posible da, momentuz webgunien bertan integratzen dauen tresna baten bitxartez, ikusi duzue, honek itzultzen daudana formatua mantenduta, eta hau itxia gaur egun be posible da, eta oseatik ezin leike nabigatzailean dako gehigarri bat, edo zein webunetan zazela, bera itzuliko dotzuna hizkuntza batera edo bestera. Eta itzulpen automatikoan zeakatz portzentaikin, dano badakigu ez dela perfektua, baina kasu honetan adibidez Orioko udaletxia animau da, hau eskuzko zuzenketa barik itxen da, hau da, eurok sortzen daue edukisa zuzenien euskeraz bakarrik, bai albiztiak eta bai edukisa, eta gure itzulpen automatikoko tresnakin, itzultzen dau bizitari batek, inglesera, gaztelaniara, katalanera, gallegora edo frantsesera, berak nahi dauenien, itzultzen dau, hoietan failuak egongo die, eta baina horra dierazten da, itzulpen automatiko bidez dau, eurok baloratu daue oso baliagarrixa dela eta oso ondo itzen daula, akats graberen badauen kasuen bai dauki aukeria posteditatzeko eta ordutik aurrera ondo agertzeko, baina, bueno. Eta, bueno, azken zera apuntetxo bat, zera, bueno, bai, Igor, zaiz zure itzulpen automatiko eta gauzak bultzatzen, baina ChatGPT hor dau eta gube bain nahi dugu, ezta? ChatGPT ez bada olako tresna bat, ezta?
Badago olakorik, ez da, euskeraz eta bertan ninja eta pribatutasuna bermatzen dauena eta olako zeak, ez da, hau da, euskerazko large language model zera propio bat. Bueno, bai da lantzen duen arlo bat, bai lengoaia eredu neuronala undixana eta txaterako egokituta eta dana. Zailtasunak ebe baditzu, ez da, GPT-ren tamaina ikaragarrixa da, ez dut uste Euskal Herri guztien dauenik makinarik chat GPT-ren 800 gigak memorian kargauta eukileikenik, ez da, edo bai, baina ez da erresa, eta zenbat datukin dauen entrenauta euskeraz ez da guain beste testurik eta, baina, bueno, bagabiz ikerketetan, egitura txikin hauekin eta datu gutxi haukin bebai, baina hizkuntzaretzako berariazko tratamentuakin eta hola, bueno, olakuak be ikusten ditugun eta garatuko ditugun, eta hementxe bukatzen da nire itzaldia. Eskerrik asko. Muchas gracias por tu testimonio, ha sido muy interesante. Ahora, es el turno de Egoitz. Nos hablará de cómo en los últimos meses la inteligencia artificial ha cambiado la forma de ver la tecnología. Según él, los titulares aparecidos en los medios de comunicación han generado mucho miedo en el sector educativo, más que los riesgos que puede tener un mal uso de la IA. El objetivo de la charla es mostrar las posibilidades potenciales. Egoitz, la palabra es tuya. Vale. Eskerrik asko, Piper. Bueno, Piperrek esan dozko moduen, saiatuko nazez luzatzen asko bai Laurak, bai Igorrek aipatu da bezainbat eta hainbat historia, chat GPT, inteligentzia artifiziala edo adimen artifiziala, eta, lau puntu oinarrizkoetan hasiko gara. Lehenengoa, testu ingurua, segaitik agoz gaur adimen artifiziala eta hezkuntza lotzen dituen gaiak jorratzen hemen, hezkuntzan zelan txertatuta dauen edo ze ekintza bidez lanketa hori egin leiken, eta gero, pare bat proiektu heltzen magara denpora aldetik erakustea gustatuko litzaidakena. Esan dako moduen, bai Igorrek, bai Laurak aipatu dabe, hau ez da gaurko gauza, ez da 2022ko amaierako gauza, baina ze gertatu zan hor, bazaroaren 30ean mamu hori agertu zala mundura, chat GPT OpenAIk atara eban LLM sistema horrekin, eta hori da eztabaidaren sorrera. Lehen da bizikoz, teknologia berrikuntza batek hezkuntzan izan dauelako inpakto zuzena. Tradizionalki, industria erabiltzen izan da, eta denpora bat eta gero izaten da hezkuntzak jasotzen dugun barneratze prozesu hori. Kasu honetan alderantziz izan da, lehenengo inpaktua hezkuntzan bertan. Esan dako bezala, teknologia berritzailea da, baina historian teknologia debate asko egon dira. Adibide bat, orain da 35 urte, eskerraldean agertzen den irudi horretan, Estatu Batuetan matematikako irakasleak egin eben, sentada orokor bat, manifestaldiok inguruan, kalkulagailuaren inguruan. Gaur egun, barregarria emoten dau, kalkulagailuaren erabilera geletan diskutitzea, baina realidade bat izan zen. Eta eskuinaldean dekogu, Atlantan, lehen hezkuntzako irakasleek, oindala hile gitxi, adimen artifizialaren inguruan egindako manifestaldia baita be. Orduen, errealitate ezberdinak, baina era zikliko baten, teknologia iraultzaile batek ekartzen dauen ondorioetako bata. Ze aurkitzen gara teknologia iraultzaile honen aurrean? Hiru lan talde, hiru perfil ezberdin. Lehenengo beto taldea, hau da, inolaz ere ez erabiltzea defendatzen dutenak, team bypass, apur bat teknologia hori frenatu, baina tradizionalera bultatzea nahi dabenak, eta team embrace. Apur bat, ulertzen dabenak, hasieran esan dugun moduan, aukera bat dela, potentzial izugarria daukala, eta horretan ezi egin behar garela. Bai irakasleak, bai zuzendaritza taldeak eta ikastetxeak. Argibideak hemen, Team Beto Estatu Batuetako Nueva Yorkoko estatuak hasiera batetan blokeatu egin ebala plataforma guztia, bertako konexio guztiak alboratuta itzita. Unibertsitateetan, Team Bypass hori, azterketak paperera eta boligrafora bueltau behar gara orokorrean, ze bestela trampa arriskua agertzen da, baina gero potentziala ikusten dugu. Teknologia honek gai da, gaur egun, pasadan astean argitaratu ben, ChatGPT 4 berzin horrekin, mundu mailan dauzen, hainbat eta hainbat azterketa zail gizakiok baino nota hobeekin lortzeko.
beste adibide bat, Murziako ikertzaile talde batek egindakoa. Selektibitate azterketako nota orokorra, 8,36ko notarekin gainditu eban, orain dela 2 urteko azterketetan. Euskadin batazbestekoa 7,2 da, beraz, Euskadiko batazbesteko horren goitik egongo litzateke, jakinda Euskal Herrian erkidego, nota honena daukan erkidegoa geu garela, orduen batazbesteko errekasko esan nahi dau, eta oraindik gehiago matematikan 3. berzioak suspenditu egiten eban, bloke hori esaloko oraindik guztiz landuta egon, 4. berzio honek gainditu egiten dau matematikako azterketa ere. Beste adibide batzuk, enpresa handiak, gaur egun teknologia arloan lidergoa eramaten da benak. Ja ez dabiz unibertsitate titulo batzuk bila, kompetentzia edo skill horren bila dabiz. Ikusten da belako ordenagailuak edo sortzen diren sistemak ja lana egiteko gai direla. Googleen adibide bat, hainbat enpresa multinazionalek titularrak prentzan agertu direnak, non ja kompetentzia horrek dituzten ikasleak bilatzen dabez edo pertsonak unibertsitate tituloa dituenak baino. Eta beraz, argi dau, hezkuntza sistema moduen, ikastetxe moduan, 3. bloke honetan kokatu behar garela, eta horretarako bitartekoak behar dugu zala. Bitartekoak, bai formakuntza aldetik, konfidantza aldetik, eta ikasleen trebetasun garapenean baita. Orden, oin apurtxo bat aterietik hitz egin gotzuet, pare bat aukera erakutsita. Lehenengo blokean, aurkezpenak egiteko tresna ezberdinak agertzen jakuz. Ezagunenak, zabalduko duguz momentu honetan, Tome da, Tomek funtzionatzen dauena da, Laurak lehen aipatu duen moduen prompt ezagun hitz askotan entzuten dugun horrekin, prompt aginduak dira, aginduak guk inteligentzia artifizialari zer eskatu nahi dutzagun, eta kasu honetan hemen jarriko geunke. Nahi dutela egite aurkezpen bat, Financial Crisis, 2008ko krisi finantziarioaren inguruan. Denbora tarte laburretan, honek sortzen dauzkuzan aurkezpenak, bada apurtxo bat, ikasleek erabiliko leukiesanak edo guk gai konkretu bat agertzen jakunean gelan gizartean, borren inguruko hasierako pausu bezalako aurkezpen bat. Jarraian sortzen dozku 8 diapositibako aurkezpen txikitxo bat, argazki ezberdinekin, nik daukadan aukera orain da esatea, nik garatu nahi dut hau, zelan, etortenaz, aurkezpen bat sartzen dut hemen, eta esan nahi dut garatzea Latinoamerikako herrialdetan horrek izandako inpaktua. Nipiniko gonke. Akatze ortografiko batzutan pasau egiten da, zerden bardine. Daukagu lehenengo aurkezpen orokor bat, eta gero, zehozer konkretua nahi badugu, oraindik be, aukera emango dozku, berak garatzeko, aurkezpen horretan diapositiba ezberdinen bitartez. Hemen joango da gehitzen diapositibak kasu bakoitzean, herrialde ezberdinen informazioa, eta bar. Hau adibide bat baino ez da, esan dugun moduan. Hemen dekoguz ezagunenak, erabilienak momentu honetan Tome, Dectopus edo SendStep die, erabilgarri dire, doakoak dira, eta bai irakasle eta ikasleen eskuragarri daukoguz. Jarraitzeko apurtxo bat aurrera. Igorrek aipatu dozkun moduen, euskeraz ja erraminta honek badagoz, o hasi dira agertzen fase oso beta hasierako batzutan. Oso garatuta dagozenak zeintzuk dira, baina gazteleraz eta ingelesez dauko guzanak. Hau ez da ezer barria, Holly Plus, bideotxo hau labur-laburki nahi dutzuet erakutsi, Holly Kanadako abeslari bat da, eta berak preinternatutako modelo honek ahotsak internatzera ekarten ditu. Gureak ez diren ahotsak, edo gure ahotan gurea ez den ahots bat jartzera. Hau, bera abesten da, berak ez dau horrela abesten, eta amaieran nahi dutzuet erakutsi. Take it away, Fer. Abeslari bat gonbidatzen dau, rapero estatu batuar bat, bera era koral baten hasiko da abesten. Hau da bere ahotsa, ze gertatzen jako, Holly Plus adimen artifizial hori, bigarren mikro batetan
kargatzen da, eta ikusi ze gertatuko da. Act in this way. And yes, the truth is, I show you every day. 'Cause you love to stay. Living in all the Bale? Adibide bat baino ez da, dekoguz hainbat eta hainbat aukera soinu arloan ere jokatzeko, bai melodia arloan sorrera egiteko, gureak esan duguna, libreki pertsona ezagun ezberdin edo historiko ezberdinen ahotsak gure ahotan jartzeko, Eluiarren eskutik euskerako berzioak badabizia agertzen, eta gero dekogu speech text AI plataforma. Honek transkripzio arloan oso ondo funtzionatzen dauen erramita bat da, 56 hizkuntzetan lan egiten da, euskeran, onino ez, igual Eluiarrekin kontaktuan jarriko dielaster txertatzeko baita be, eta egin beharrekoa oso erreza da, Igorrek erakutsi dauen moduen. Lehenengo momentu batetan aukeratzen dugu 6 hizkuntzatan igongo dugun dokumentu hori, bale? Nik hemen dekot asko gustetan jaten eta oso adirazgarria den, Ken Robinsonen 2006ko diskurtso TED Talk hori eskolak zelan kreatibitatea sormena hiltzen da ben, aipatzen eban adimen artifiziala agertuko zela eta horrek azeleratu egingo leukela prozesua, bere klip txikitxo bat hartzen dugu, bai? Igotea baino ez da, eta automatikoki transkripzioa egiten dozku. Orduen, horrek sortzen dozkun, prest daukat geroko ekintza txikitxo baterako transkripzio hori. Jasoko duguna da PDF formatuko transkripzio bat, bere itxaldi guzti hori agertzen dena, erabili geinkena klasean ekintza ezberdinetarako, hizkuntzetan audio soportea eta soporte idatzia erabili ahal izeteko. Jarraituko dugu. Eta gero dekogu multimedia eta irudi sormeneko plataforma ezberdinak. Laurak doakoak die, bai daukie freemium berzio bat, ezagunenetarikoa DALL-E den arren ChatGPT sortzaile OpenAI plataforma berdinekoa, Midjourney da potentzial argiena adierazten dauzkuna. Zetarako erabilileik eskoletan, bainbat eta hainbat erraminta sorterako. Gaur egun gure ikasleak aurkezpen, soporte digitaleko output asko egin behar dabez, bai? Eta LH-en eskola batzutan erabiltzen hasi direna, nik nire lobekin probau dutena da, ipuin pertsonalizatuak sortzeko. Ipuin horretako pertsonaiak sortzeko. Nik erderaz o ingelesez hobeto funtzionatzen dau, nahiz eta erderaz ere egin leiken. Konfigurazio txikitxo bat, ajuste txiki batzuk egin ostean, egin behar dugun bakarra da esatea. Nire lobari asko gustatzen jakon txerri egalaria, ez? Orden, Flying Pig, ipiniko dugu hemen, Pig, Superman, with green hat, and Orden, hemen egin behar dugun bakarra da prompt hori, agindu bat makinari emon zer nahi dugun berak digitalki sortzea. Normalean hori, 20-30 segunduen buruan sortzen hasten da, hemen ikusten dugu ja, zeozer badabilela sortzen. Beti, euneko baremo bat jartzen dau prozesuaren adierazgarri moduan. Hori ikusten duguz. Seguramente ja, hemen dekoguz. Hemen dekoguz guk sortutako pertsonai personalizatuak, nahi beste sortu geinkesenak, edo nahi beste konotazio ezberdin emon geintzesenak, eta gero, honekin egin alduguna da, ChatGPT-ra ekarri eta benetako historia sortu. Esan, nor da txarri hau? Txarri hau, Peio deituko da. Peiok zer egingo da, nun biziko da. Estatu Batuetan, ez dakiz herritan, edo baso txiki bateko koba baten. Guk sortu geinke storytelling guzti hori ChatGPT-ren laguntzaz. Argazki horren gainean, esan duguna, erabili geinkain bat eta gauzarako, gehien guztetain baiate, bigarren bertsio hau, aukera moten dozte, bigarren bertsio horren gainean ere azpi bertsioak sortzeko. Hemen ikusiko dugu
barriro hau normalean azkarrago egiten dau, gai garen ikusteko. Bai. Beti lau berzinoko blokeak sortzen dauz, eta gero aukera dekogu berzino konkreturen bat asko gustau ezkero, horren gainean aldaketa txikiak egiteko. Oinarria mantendu egiten dau, bai, baina batzuk musturra ezberdina daukie, eskuak era ezberdinetan kokatuta, hankak, eta hemendik gero deskargago inkez argazkiak, gure historio liburutxoak sortzeko, bai gelan, ikasleekin, euren sormena lantzeko, askotan ahoz errezago komunikatzen dabelako euren sormeneko gaitasun hori idatziz edo margostuz baino, ez? Frustrazioak sortzen dauz, azaldu ezin izatea paper batetan euren buruan dagozan irudi edo amets horrek, ez? Lau irudi sormeneko lau plataforma ezberdin, eta gero dekogu produktibitatera begiratuta erraminta gehigarri asko eta asko. Hemen dekoguz, hasierrek eta komento da ben, itzultzaileen neuronalak, erdera gaztelania euskerako berzinoa, DeepL bardina, 36 hizkuntzatan itzulpen oso onak egiten dauzen erraminta bat da. Azkenengo eguneraketetan aukera daukagu, bai PDF edo Word dokumentuan, artxibo bat igon, eta dokumentu bera hori inolako aldaketa negatibo barik itzulita jasotzea, orduan aurkezpenak kasu askotan ingelesera itzuli behar dugu zenean, ingeleseko aurkezpen bat daukagunean gazteleratzeko aukera oso ona, eta gero Cactus, Runaway plataforma ezberdinak non aukera dekogun enfoke ezberdinetako adimen artifiziala erabiltzeko. Hemen adibidetako bat da, gazteloatzeko argazki bat hemen atxoprobak egiten ibili nitzanean, argazki interneten topau ginken gazteloatzeko argazki simple bat, eta hemen esan geuntzen, top view, apur bat, nahi dugula egitea egun ipinte bat, zeru gorrizka batekin, eta horrek emoten dozku zena da, hasierako argazki horren bertzino ezberdin garatuak egiteko. San Juan de Gazteluatzen egon garenok badakigu hau ez dela existitzen, ez dagoela beste itxasmutur bat hor, baina zeru gorrizka batekin, eta guk sartzen dautzaguzan argazki ezberdinen gaineko hainbat eta hainbat tresna. Ikusten duguna da, multiplataforma bata, hasi dira ja posizionatzen batez be Runway eta Cactus adimen artifizialeko hezkuntzara bideratutako erraminta biltegi modura, Cactus ordainduko da, Runway oraingoz freemium berzioan ondo funtzionatzen dago. Eta gero dekoguz hemen transformerrak. Transformerritza moduen ez dire ezagutzen, GPT kontzeptua aipatzen da, beti Generative Pre-train Transformers, hau da, aurrez entrenatutako modelo transformatiboak, horren arira gaur egun dagoen mundu mailako guda komertzial merkantila, Microsoft eta Googleen artean, momentuz badirudi ChatGPT ari dela gaientzen Microsoften aliantza horrekin, eta gero dekoguz beste aukera batzuk, apur bat gelan hizkuntza ikasgai ezberdinetara eroan gainkesanak, character.ai horrekin, pertsonai historikoekin elkarrizketak eukiteko aukera. Pertsonai horren izaerak aurrez entrenatuta dagoz, orduan guk elkarrizketa horrek eukin nahi dugu zenean, bazdakit, Einsteinekin, ekonomilari ezberdinen arteko elkarrizketa edo debateak sortu bakoitzaren ikuspuntuetatik abiatuta eta galderak eurei eginda. Eta denboraz, justitu gabizelez, saltoko dut hau, eta ChatGPT-ren bi adibidetxo egitea gustatuko jaten. Lehen esan bezala, pasadan hastien laugarren berzinoa argitaratu zen, aurretik 3aren bertzio bitaminatu bat eguen, 3.5, eta gaur erabiliko dugu bai laua eta bai 5. Lehen esan dugun moduen, erabili dugun transkripzioetako bat, izen da Ken Robinsonen hitzaldi ezagun horren tekstua. Zeintzuk dira ChatGPT erabiltzearen bi gakoak? Batez beda, lehenengo eta behin, oso argi itxi behar jakola elkarrizketa momentu sortze horretan, zer nahi dugun izatea, nor nahi dugun izatea, ze perfiletik nahi dugun elkarrizketa hori izatea, eta nori zuzenduta dagoen egingo duguzan galdera edo eskaerak.
Adibidez, hemen tekstuak jalendi daukadaz preparatuta, ari jango izeteko orden. Laugarrenean esango dugu, esango gu, bale. Beti, nahi dut izatea, bigarren hezkuntzako ingeles irakasle esperientzia handiduna, bai? Eta eskatu nahi dut dena da, tekstu hau, Ken Robinsonen tekstu hau, erabili nahi dugula 14 urteko ikasleak diren ulermena lantzeko tekstu gisara. Orduan, kopiatuko dut transkribitu dugun tekstu hau. Hemen pegatuko dutzat. Eta, berak normalean, laugarren berzino oraindik pixkat motelagoa da aurrekoaz konparatuta, baina emaitzak askoz hobeak dira. Lehen esan dugun moduan, matematiketan behia hasi da zehaztapen oso handiak emoten. Prompt horrek erabiltzea nahi dugunean, saiatu gara beti zerrendatzen eta helburu konkretu oso zehatzak izaten. Adibidez, nik nahi badot tekstu horretan multiple choiceko galderak izan duguna. Beti berak gomendatuko dozka hasiera baten, esan dotze dalako 14 urteko ikasleekin ulermena lantzeko tekstu bat dela, klasean erabiltzeko dinamika ezberdin bat. Bai, debate formatoan galdera ireki batzuk, ikasleek bakarka erantzuleik esanak, edo bintzat taldeka debate hori sortzeko aukera, eta bien bitartean joango naz, hemen lau barik bi ipiniko otzeaz harin hau ikusteko, jarraitzen dau beti aukerak, naiz eta ingeles ez izen hizkuntza, nahi badot gaztelerako euskerako debate baterako, erabilinik ez beste itxultzaile neuronala edo DeepL plataformak, itzulketa horretarako. Hemen moztu aldotzego nahi dugunean ja ikusten badugu gauza asko da bilela esaten, nahi dut aukera anitzeko bi galdera sortu, emon aldotze da aukerak baita be erantzunak zuzenean emoteko dez, normalean emon egiten dauz, ikaslei erabilinek esonek kajut bat Sokratif ezberdinetan txertatu eta dinamika aktibo ezberdinak sortzeko, eta badibidez, nahi dut baita be, ulermena era sakonago batetan landuz, esatea, emoidazuz hitz batzuk tekstu horretan agertuko direnak, sinonimo bidez aurkitu behar izateko ikasleak. Orduan, hemen emongo dozkuz aukera ezberdinak, eta nik inkluso sortu aldo edana esatea, orain nahi dutena da, taulatxo baten bidez, gero zuzenketa errazago izateko, ea tekstu horretako non kokatuta dagozan. Hemen emoten dozku, hitza eta hitzaren azalpen bat ingelesean, hitzaren godo segundatxo bat, taulatxo baten bitartez, ikasleak eurek zuzenketak egin alizeteko be, hitz horrek nun aurkituko diran tekstuan zehar. Hemen dekoguz berak gomendatutako hitzak, ze lerrotan, zenbat garren hitza dan tekstuan, eta zein dan berez aurkitu beharko leukien sinonimoa. Honek emoten dozku zen aukerak, izugarriak die. 2 minututxo... Venga. Kentzen, galdera barik. Beste aukera bat, hau ingeleseko bertsinorako izen da, erabili geinkez hainbat eta hainbat aukeretan. Erabiliko duguin 3,5 bertsino azkarragoa dana, eta hemen bezan duguna. Oin situaziones de aprendizaje honek famosoak bolo-bolo dabiz, eta oin dana horretara bideratu behar dugu, esan ginke, nahi dutela horretan oinarritutako ikasketa unitate bat sortu. Hemen esango dutzat, oin pegatuko dutzagula Educación 3.0 situaciones de aprendizaje horrek zelan diseinatu emondako pauta ezberdin batzuk, ulertzen da nik emondako inputak horretatik ikasi behar dauela, edo horretan oinarrituta egin behar dauela ondorengo sorketa prozesua, eta orain prompt ezberdinak erabiliko duguz. Nahi dut, unitate didaktiko bat, lehen esan dugun tematika bardinen. 2008ko krisi finantziarioa lantzeko. Hemen jarriko dut, berak ulertuko da, struktura hori jarraituta, sorketa prozesu bat egin behar dauela, agertzen da, ze kursorako, ze ikasketa helburu erabili beharko dauzan, eta oraindik behar haratago joan algara. Adibidez, hemen dekoguz, nik nahiko baneuke ikasketa prozesu horretan metodologia aktiboak txertatzea, ez bazik struktura sortu beharrean
ikasketa aktibo prozesu ezberdinak gehitzea, hemen ikusten dugu, jarraitzen dugu sortzen, parauko dugu segundotxo baten, eta esango dugu, orain nahi dutena da, ikasketa prozesu aktibo horrek oinarri izango dituen ariketa ezberdinak sortzea 2008ko krisi finantziararen inguruan, hemen agertzen jakuz. Rol jokoak, karta joko bat egitea, proiektuetan oinarritutako aukera erronka ezberdinak, ikasketa kooperatiboa, eta azkena eta honegaz amaitzen dugu, esan aldotzet orain. Asko guztauiat, proposatu dauztasun lehenengo aktibitatea. Hau da, jokoan edo gamifikazioan oinarritutako ikasketa prozesua. Ikusten duzue, jarraitzen dauela. Ez da nekatzen, hori da daukagun abantaietako bat, zenbat eta gehiago eskatu, gehiago emoten dozku, baina egin dutzetena da puntualizazio txikitxo bat. Nahi dutela lehenengo aktibitate hori garatzea, eta bitartean aktibitate hori garatzeko errubrika bat sortu behar dauela. 5 puntu ezberdinetan oinarrituta egon liken rubrika bat. Orduen, ikusiko duzu hemen, berak esaten doztezela, ikasketa helburuak zeintzuk izango dira, aktibitate horren garapena zelan finkatu aldan, esan eikio garatzeko oraindik eta gehiago aktibitatea, baina hemen ikusten duzu. Criterios de evaluación. Ze helburu, ikasketa helburu finkatu dauzan programak nik onartu nik esanak edo beste batzuk proposatzeko eskatu, eta rubrika bat, prozesu bakoitzean ebaluazioa guztiz pertsonalizatua edo eukinda. Zer ekarten da honek, saldu dozkuela, eta egia da, ikasleek trampa egiteko, kopiatzeko erabililekiela, baina guk bebai gelako esperientzia aberasteko eta guri lana errazteko tresna bezala erabili. Jarraitu halko geunke amaiera erarte. Nik onerik txertatu nahi badotzet aktibitateren bat, bi ikasle TDAH-ak klasean deko da zela, onerik gehituko banio amaieran prontau, aurretik sortutako metodologia aktiboko ekintza horrek TDAH-ako pertsonen behar izanetara egokitzeko aukera ematen dit. Orduen, beste barik, honekin ja... Idea zen, pintzela txikitxo batzuk egotea bakarrik, orduen, eskerrik asko, eta...